Ordean Maialen niz, 57 urte ditut eta Garazi eta Baigorriko Gau Eskolako permanente niz. Orduan, ibilbidea hasi nintzen Aekan duela 25 urte. Egina nuen garaian urte bat erakasle laguntzaile gisa eta gero sortu nintzen Amikuseko Gau Eskolan permanente 2000an, beraz bat 24 urte hor Aekan langile bezala. Erran dezake kasualitatea izan zela, zeren ikasketak doi bururatu nintuen 2000 urtean, eskolan lizentzia egin nuen. Eta ara, erran bezala Amikuseko Gau Eskolan langile bat sekatzen zuten, nire gana egin ziren. Nik erakasle bai nintzen, han. Eta hola sartu nintzen, eta azkean urte zurte Aekan egon niz. Bai, ordean Garazi eta Baigorriko Gau Eskola, hor hasi nintzalaik ni Garaziko Gau Eskola zen, Garazin baziren janik kurtso batzu eta hor Aekak erabaki zuen hor langile bat emaitea, koordinatzeko pixka bat kurtsoak. Eta garaian hogeita 15 ikasle ziren. Jaialaieko gelatipi batean ginen, 4 erakaslerekin, eta bagintzen ere gelak eskun eskertena. Horra, han egon ginen hainbat urtez da 2008an. Ginen unat, behaz emango egoitzarat, Gau Eskola puntarat, inketaren ondoan, Donibane Garazi den herri barnean. Eta urtez urte ikaslegoa emendatu da, erakaslegoa ere, eta aurten 110 ikasle dira zuzen. Bena Donibane Garazin hemen Gau Eskolan badira 9 talde, eta gero badira ere talde batzu orain Baigorrin, baita ere aurten berriki Ergarai aldean, Gaztekun berri eta atxo. Erran ezake ez dituztala lehenik urteak pasatzen ikusi. Ahatik ikusi utana da Aekaren ibilbidea edo gora beherak edo urtez urte, langilegoa anitz emendatu da Aeka mailan, bena horra ikusi ditut garai ezberdinak ere pasatzen eta hainbat korrika ere, hainbat korrika edizio ere pasatzen. Ordean korrika horiek erteko, naiz eta 2 korrika antolatu dituzten, honetako korrika guziak berriak dira, bidulen aldia dela antolatzen dutela korrika. Gogoa, emozioa eta dena urtez urte berbera da, beraz alde hortaik eta beste alde guzietan ere ez dut ikusten asperduraik edo beti gauza bera egitearen bat ere. Aekan, Aeka etxe bat da, familia bat dira ere. Aeka osoan, ipar eskualerri edo eskualerri. Horrek ere emaiten du halako goxotasun bat, eta denak dira helburu berarekin ari lanean, eta ene buruarekin ikusten dut koherentzia bat, hanezake eskolaren transmisioan, eskolaren egoera, ene lanaren bitartez doi bat hobetu balin baut, ene helburua bete dutala. Beraz, 25 urteak ez ditut pasatzen ikusi, eta ikusten.